Kaixo, zuek ikusi duzue edo ikasi dituzue deribatuak eta orain deribatuen erabilerak edo aplikazioak ikusten ari zarete, bale? Erabilera bat da zuzentangentearen kalkulua eta beste erabilera bat da koefizienteen kalkulua, bale? Ariketa oso ondo desberdinduko duzue, ze ematen digute funtzio bat, eta funtzio horretan zenbaki batzuk ez ditugu ezagutzen, eta eskatzen digute kalkulatzeko, bale? Orduan, normalean, ariketan esaten du kalkulatu A, B eta C koefizienteak ez dakize gertatzeko, bale? Orduan, zeo zer gertatuko da, nik koefiziente horiek kalkulatu ahal izateko, bale? Orduan, oso argi ikusiko duzue, falta dira zenbaki batzuk, eta zuek kalkulatu behar dituzue, bale? Oso importantea da, ariketa batean, 3 koefiziente kalkulatu behar baditut, 3 datu izan beharko ditut, bale? Orduan, A eta B koefizienteak kalkulatu behar baditut, orduan 2 datu izan beharko ditut, bale? Venga, depende zeintzuk diren datuak, prozedura desberdina izango da ariketan, bale? Orduan, nik jarri dizuet ariketa bat, eta ariketa horretan, depende zein den datua, prozedura desberdina izaten da, bale? Orduan, saiatuko naiz azaltzen aurkitu ahal dituzuen datu guztiak edo prozedura guztiak, bale? Bien, nik desberdintzen ditut datuak 2 mota desberdinetan. Esango digute zer gertatzen den puntu batean, bale? Eta puntu horri buruz lehenengo koordenatua ematen badidate, prozedura izango da bat, eta 2 koordenatuak badakizkit, prozedura desberdina izango da, bale? Orduan, suposatu, A eskatzen didate kalkulatzeko, puntu batean minimo bat izateko. Eta puntuaren koordenatua dakidana da lehenengo koordenatua, bale? Ez dakizkit 2 koordenatuak, lehenengoa baizik, bale? Orduan, minimo bat badago, edo maximo bat badago, mutur lokala badago, zuek badakizue lehenengo deribatua puntu horretan 0 izan behar dela, bale? Orduan, A parametroa falta zait, eta nik badakit puntu horretan minimo bat badago. Orduan, 2 puntua deribatuan ordezkatzen badut, ebazpena edo emaitza izango da 0. Bale. Orduan, egingo dut nire funtzioaren lehenengo deribatua. 2x plus a. Ordezkatzen dut deribatuan 2 puntua. 2 bider 2 plus a. Eta hori izan behar da 0. Bale? Orduan, isa jarri beharrean, deribatuan ordezkatzen dut minimoa, 2 puntua. Bale? Orduan, hortik ekuazio bat daukat, ateratzen dut a minus lau izan behar dela, puntu horretan minimo bat izateko. Bale? Orduan, nire datuan maximo bat adibidez ematen didate, baina nik dakidana da maximoaren lehenengo koordenatua. Ez dakizkit 2 koordenatuak, bale? Bien, bigarren ariketan, maximo bat daukat, minus bat puntuan. Orduan, nik badakit deribatuan ordezkatzen badudala maximoa hori 0 izan behar dela, bale? Orduan, egingo dut funtzioaren deribatua. Funtzioaren deribatua da 2bx plus 8. Ordezkatzen dut deribatuan minus bat puntua. Orduan, isa jarri beharrean jartzen dut minus bat. Orduan hau da 2b bidur minus bat plus 8. Eta hori izan behar da 0. Orduan, hortik ateratzen dut menos 2b berdin minus 8, osea, b izan behar da 4. Maximo bat izateko. Bai? Orduan,
Koefizientea kalkulatzeko minimo edo maximo bat badago, egiten dut lehenengo deribatua, ordezkatzen dut puntuaren lehenengo koordenatua, hau da, isa, eta berdin 0 egiten dut. Bale? Bien, hemen jarri dizkizuet sinonimoak. Minimoa eta maximoa prozedura egiteko gauza bera da, mutur lokala esaten badute gauza bera da, maximoa edo minimoak dira, mutur erlatiboa esaten badute gauza bera da, mutur erlatiboa da maximoa edo minimoa, eta prozedura beti izaten da berbera. Berdin dit, minimoa edo maximoa izan dezan, prozedura berdina edo berbera izango da, bale? Baina gogoratu, mutur lokala maximoa eta minimoa da, bale? Sinonimoa da. Bale, ze ariketa jarri dut hemen, 3. ariketan. Pues, esaten didate kalkulatzeko A parametroa funtzio batean inflexio puntua izan dezan, bale? Eta inflexio puntuaren lehenengo koordenatua ematen didate, bale? Orduan, inflexio puntuetan zer gertatzen zait? Deribatua, baina bigarren deribatua puntu horretan 0 izan behar da, bale? Orduan, inflexio puntu bat badago, bigarren deribatuarekin lan egiten dugu, bale? Orduan, egiten dugu lehenengo deribatua berriro deribatu egiten dugu bigarren deribatua kalkulatzeko, eta hor ordezkatzen dugu inflexio puntua, bale? Orduan, lehenengo deribatua funtzio honetan da 3x karratu plus 2a isa plus 6. Deribatzen dut berriro, eta bigarren deribatua da 6 isa plus 2a. Ordezkatzen dut bigarren deribatua inflexio puntua, eta hori izan behar da 0. Orduan, 6 bider bat plus 2a izan behar da 0. Orduan, hortik ateratzen dut a menos 3 izan behar dela. Ados? Bale, orduan, inflexio puntu bat dagoenean, bigarren deribatuarekin lan egiten dugu, bale? Eta, behitu, datua da inflexio puntua, baina lehenengo koordenatua ematen didate, bale? Bien, hemen lauki honetan jarri dudana oso importantea da. Nik deribatuetan beti lehenengo koordenatua ordezkatuko dut, eta bigarren koordenatua ez dut inoiz erabiliko deribatu batean, bale? Osea, beti maximoan, minimoan edo inflexio puntuetan lehenengo deribatua ordezkatzen dut, bale? Eta ez dut inoiz ordezkatuko bigarren koordenatua. Bale, a ber, 4. adibidean, esaten didate kalkulatzeko A parametroa, funtzio honek bat puntuan tangente bat izateko, eta tangentea da hau, I berdin, 3 isa minus 6. Bale, orduan tangentearen malda 3 da. Orduan, nik badakit deribatuan x sub 0 ordezkatzen badut, hori malda izan behar dela, bale? Orduan, ematen didate tangentearen puntuaren lehenengo koordenatua, bale? Orduan, egiten dut deribatua. Deribatua da 2ax plus 6. Ordezkatzen dut deribatuan x sub 0. Eta hori da 2a bider bat plus 6. Eta hori izan behar da malda. Eta malda badakizue izaren ondoan dagoen zenbakia dela. Orduan malda 3 da. Orduan 2a plus 6 izan behar da 3. 2a izango da menos 3. Osea, a izan behar da menos 3 biren. Bale? Orduan, hemen deribatua ez dut berdintzen berdin 0. Berdindu egiten dut berdin malda. Bale? Eta kasu honetan malda 3 da. Bale? Bueno, datuetan puntuen bi koordenatuak badakizkit, pues, erabiliko dut datu hori bi kasu desberdinetan, bale? Orduan, ikusi jarri ditudan adibideak. Bale, lehenengoan, kalkulatu A eta B baloreak
funtzioak bat bi puntuan maximo bat izateko. Orduan, ikusten duzuenez, hemen maximoaren bi koordenatuak dauzkat. Orduan, datu hori bi prozedura desberdinetan erabiliko dut, bale? Maximo bat dagoenez, nik badakit lehenengo koordenatuan maximoa ordezkatzen badut, hori 0 izango dela. Bale, orduan, egiten dut deribatua. 2ax plus b. Ordezkatzen dut maximoa. 2a plus b. Eta hori izan behar da 0 maximo bat dagoelako. Bale? Hemen badaukat ekuazio bat eta bi aldagai, orduan ezin dut jarraitu. Bale, kasu honetan, bi koordenatuak dakizkidanez, hori erabiltzen dut beste gauza baterako. Ze funtzioa pasatu edo igaro egiten da bat bi puntutik. Orduan, bat bi puntua funtzioan dago. Orduan, ordezkatuko ditugu koordenatuak f de x funtzioan. Hau da, f de x izango da bi eta isa izango da bat. Orduan egingo dut, bi izango da a bider bat ber bi plus b bider bat plus hiru. Orduan hemendik ateratzen dut a plus b izango da minus bat. Eta hemen badaukat beste ekuazio bat. Orduan bi ekuazio hauekin sistema ebatziko dut. Bale, orduan lehenengo ekuazioa utziko dut dagoen bezala, eta bigarrenari zeinua aldatuko diot b desagertzeko. Minus a minus b izango da bat. Batu egiten dut, eta badaukat a bat izan behar dela. Bale? Eta a bat bada, adibidez ordezkatzen dut hemen, bat plus b izango da minus bat, osea b izango da menos bi. Vale? Orduan, a izango da bat eta b izango da minus bi. Orduan nire funtzioa izango da x karratu menos 2x plus hiru. Ordezkatu ditut a eta b. Kalkulatu eta gero. Vale? Bien, bigarren ariketan. Esaten didate kalkulatzeko a eta b funtzio horretan inflexio puntu bat egoteko. Bat bi puntuan inflexio puntu bat egoteko. Orduan, ikusten duzuenez, bi koordenatuak dakizkit. Orduan, hori erabiliko dut bi kasu desberdinetan. Bale. Orduan, bat puntuan inflexio puntu bat dagoenez, bigarren deribatuan ordezkatzen badut bat, lehenengo koordenatua, 0 izan behar da. Bale, orduan egiten dut lehenengo deribatua. 3x karratu plus 2ax. Egiten dut bigarren deribatua. 6x plus 2a. Ordezkatzen badut bigarren deribatuan bat puntua hori izan behar da 0. Orduan 6 bider bat plus 2a izan behar da 0. Osea, a izan behar da menos 3. Bale? Eta orduan, badakit, bi koordenatuak dakizkidanez, puntua funtzioan dagoela, edo funtzioak pasatu edo igaro egiten du bat bi puntutik. Orduan, ordezkatzen baditut koordenatuak, ordezkatu behar ditut funtzioan, bale? Ordezkatu nf de x, bale. Bigarren koordenatua erabiliko dudanez, beti f de x funtzioan ordezkatu behar dut. Lehen esan dudana, ez dut inoiz ordezkatuko bigarren koordenatua deribatu batean, bale? Orduan, i edo bigarren koordenatua erabiltzen badut, beti f de x funtzioan ordezkatuko dut. Bale. Orduan, bi izango da. Bat ber hiru plus a da menos hiru, bider bat ber bi, plus b bider bat, plus bat. Orduan hemen badaukat, bat, menos hiru, plus b, plus bat. Orduan hortik ateratzen dut,
B iru izan behar dela. Vale? Orduan, nire funtzioa izango da x ber iru menos iru x karratu plus iru x plus bat. Bukatu behar dut ariketa ordezkatuz A eta B funtzio nagusian. Vale? Orduan, bi koordenatuak badakizkit, datu hori erabiliko dut birritan, bale? Kasu honetan, inflexio puntu bat dagoelako eta puntu horretetik pasatzen delako. Bale? Venga, eta bukatzeko, azken adibidea. Kalkulatu A eta B, funtzioa bi lau puntuan tangente hau izateko. Bale? Orduan, nik badakit tangentearen malda menos bi dela. Orduan, ematen dizkidate bi koordenatuak. Orduan, datu hori birritan erabiliko dut. Nik badakit deribatzen badut funtzioa eta ordezkatzen badut tangentearen puntua, hori malda izan behar dela. Bale? Orduan, nik deribatuan bi ordezkatzen badut, hori malda izan behar da. Egiten dut lehenengo deribatua. 2ax plus b. Ordezkatzen dut deribatuan bi puntua. Hori da 2a bider bi plus b. Eta hori izan behar da malda. Osea, 4a plus b izan behar da menos bi. Kasu honetan, geldituko naiz hemen, ze badaukat ekuazio bat eta bi aldagai. Bale? Orduan, datu hau erabiliko dut beste gauza bat egiteko. Ze nik bi koordenatuak badakit pasatu egiten dela bi lau puntutik. Bale? Edo funtzioak igaro egiten dela edo pasatu egiten dela bi lau puntutik. Orduan, puntu hori badago funtzioan. Orduan, ordezkatuko ditut koordenatuak funtzioan. Bigarren deribatua ordezkatu egingo dudanez, ezin dut deribatua erabili. Beti funtzio nagusian ordezkatu behar dut. Orduan, lau izango da a bider bi ber bi plus bi bider bi menos bi. Osea, 4a plus bi b izan behar da 6. Eta hau da beste ekuazio bat. Ados? Orduan orain, bi ekuazioekin sistema bat ebatziko dut. Bale, lehenengo ekuazioa utziko dut dagoen moduan, eta bigarrenari aldatuko diot zeinua. Bale? Batu egiten dut, eta hemen badaukat menos b berdin minus 8, osea, b izan behar da 8. Bale? Eta b 8 bada, ordezkatzen dut hemen, eta ateratzen dut a. 4a plus 16 izan behar da 6, 4a izan behar da minus 10, osea, a da minus 10 zati 4, hau da minus 5 bire. Eta orduan bukatzeko ordezkatuko dut funtzioan a eta b. A izango da menos 5 biren x karratu plus 8x. Eta menos bi zen gai askea. Orduan nire funtzioa izango da hau. Bale? Beti bukatu behar duzue ariketa ordezkatzen a eta b. Bale? Eta jartzen duzue funtzioa. Bale, luzea izan da bideoa, baina nire ustez kasu guztiak ikusi ditugu. Orduan desberdindu behar duzue. Ia noiz lehenengo koordenatua baino ez badaukazue, eta bi koordenatuak dauzkazuenean. Bi koordenatuak dauzkazuenean, badakizue funtzioa puntu horretatik baita ere pasatu egiten dela. Orduan, bi koordenatuak ezagututa, funtzioan ordezkatu aldituzue koordenatuak. Bale? Eta hortik, koefizienteak ateratzen dituzue. Bale, pues luzea izan da, baina kasu guztiak aipatu ditut. Hurrengo bideoetan ariketak egingo ditugu. Bale? Pues venga, eskerrik asko, Agur.